Garazi arruaren gu orduko hauek bildumako pasarte bat irakurri berri dute, edarki gainera, eskerrik asko. Garazi arrua eta jaiaga ezaguna dugu denok, ez kultur esparruan jada ezaguna da. Besteak bestez, literatur esparruari loturiko hainbat ere egin dituelako. Kultur kritikan aritu izan da, ezaguna dugu elearazki gurean egin duen lana, irudi zutabean aritutakoa, ipartsaioetan egin izan dituen ekapenak, eta itzultzaile lanetan ere jardun du ez, eta horre ere lan asko egin da, eta ezagutzen dugu lan horregatik ere, besteak beste, zanaiz nimen benusen eta lana, edo abeli normen odien metafisika itzuli berri duena, edo argitaratu berri dena. Eta hortxenean ere ezaguna duzue, aurkezpen lanetan eta dinamizazio lanetan ere jardun duelako, eta niretzat ere postekoa da, Garazi arrula gaur ere hemen aurkeztea beste ez, sormen eta sortzailearen beste ane bat, ez ditutena eta bestelakoak ere badira sormen lanak, baina sortzailearen beste ertzori aurkezteko. Narrazio bilduma ez, gu orduko hauek narrazio bilduma argitaratu horretik ere sormen, ez fiziozko sormen hori ere dutu zitzaion, ebat bilaketetan jardun du, Orgasmus lan kolektiboan argitaratu zuen ere ipuin bat, eta hau dugu bere esnaileko bilduma hau, gu orduko hauek bilduma dugu egitasmo literario sendo baten lehen erakusgarria, eta oso sendo datorrela, eta aurretik egindako lan guzti horrek ere arrasto bat utzi duela seguraski narrazio bilduma honetan. Garazi arrula aurkeztu ondoren bildumara joko dugu, lanera joko dugu, izenburua gu orduko hauek bildumaren izenburua azken narrazioaren izena ere bada, handik hartu duzu izenburua, gu orduko hauek izenburua. Izenburu horretan ere badago halako alderatze bat, iraganeko nortasunen eta oraingo nortasunen artean, narrazio guztietan, nire irakurketan, eta hori da orain ere kontrastatuko duguna, narrazio guztietan badago pertsonaien mundu ikuskeran halako urratze bat, gehientxoenetan inozentzia galera batekin lotu daitekeena. Inozentzia galtzen dute batzuek, gizarteko jokoan hauen injustiziaz ohartzen direlako. Inozentzia galtzen dute beste batzuek, euren jarrera zein joera batzuetan makurkeria sumatu dutelako. Inozentzia galtzen dute bestetzuek, harremanik maiteenak, gorrotagarrienak bilaka daitezkeela ohartzen direlako, edo inozentzia galtzen dute urrenek maite zuten guztiak zentzua galtzen duelako. Zehazki, urratze horiek bihurtzen dira kasu gehienetan narrazioaren muin edo korapilo nagusi, eta kontzientzia hartze bat ere badira esnatze bat, errealitateak emandako zaplasteko bat dira pertsonaia askorentzat. Giza makurkeriez ohartzen dira, norberaren makurkeriaz ere ohartzen dira, edo norabide zuzenik baden ere zalantza jartzen dute batzuetan. Lehen narrazioan, lagunero izenekoan, hala dio narratzaileak. Aurrerago ulertu zituen gauza horien miraz bizi zen Maitane. Hor irudikatzen da neurri batean, iraganaren eta orainaren arteko talka, ulergaitzaren eta ulermenaren aro baten arteko talka, inozentzia aroaren eta inozentziaren galeraren arteko talka bat. Inozentziaren galera hori nik sumatu duana, zuk sumatzen duzu narrazioetan, hori horra nire galdera. Sumatzekotan hasierako asmo bat erantzuten dio, asmo horrek, edo istorioek berez eraman zaituzte egoera horretara, edo idatzi ondorengo ulermen bat emaitzara hori. Ni esker irakurketa horregatik, ni esker etorri zareten guztioi. Esanen nuke ez dela aurrez egindako zerbait, agustatu zait igual erabilko dut, aurrerako elkarrizketetan, inozentziaren inguruko gogo eta hori, ez nire esan oso zorrotz egin duzu irakurketa eta eskertzen da. Baina ez esanen nuke dela, igual barneko kezketatik ez atira hola inozentzia esan, iruditzen zait alezinean txaten da, iruditzen zait drama bat inozentzia galtze hori, danak, ez? Drama bat inozentzia galtze iruditzen eta gutxiago inusienten garela, eta igual dezakit herri honetan eta gutxiago,
Eta, bai, batzutan pixkat pena da, inozentzia, halako inozentzia gartzen den bakoitzean. Bueno, umeago izan, izateko aukera hori izatea, ez da.